Gaur goizean emanda ezagutzera zarautzen zein izango den hemendik aurrera medio honen buru. Ainhoa Jauregi da Maika telebistako zuzendari nagusi berria eta Iñaki Uria orain arte komunikabide honetako zuzendari izan dena ordezkatuko du. Erantzunkizun eta ilusio handiakin hartzen dugu erronka hau egia esan. Eta erronka nagusia izango da, beti bezala Maikaren balioak mantendu nahi ditugu, alegia Euskararen normalizazioan eragin, gure kultura eta identitatea babestu, eta horretarako belaunaldi berriekin konektatzea tokatzen zaigu, gaiek dialako etorkizuna. Atutxak iragarri du ez duela Bizkaiburu Batzarraren presidentetzan jarraituko. 2013tik zuzendu du eta buruzagi jeltzaleak gaur jakinarazi du une ezin hobea dela garai bati amaiera emateko. Kargua utzita bere lanbidera itzuliko da normaltasun osoz. EAJak urriaren 17an ekingo dio haren lurralde egiturak berritzeko prozesuari eta hura amaitzean berriak izango dira Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako buruzagiak. Espainiako Kongresuak frankismoa goraipatzen duten elkarteak desegitea ahalbidetuko lukeen legea tramitatzea onartu du. Memoria demokratikoaren bidean doan proposamen honek alderdi guztien onespena jaso du, alderdi popularrena barne Vox talde ultraeskuindarrarena izan ezik. Arratsalde-on guztioi, Mikel Zabalzaren erailketa argitzearen bidean, hainbat dokumentu desklasifikatzeko, eskatu zion atzo Madrilgo Senatuan Uxue Barkos Geroa Baiko senatariak Espainiako gobernuari. Barkosek herriak egia jakiteko duen eskubidea azpimarratu zuen. Felix Bolaños Justizia eta Presidentetza ministroa dokumentu horiek publiko bilakatzearen aldeko agertu da, baldin eta ekintza horrek Espainiar estatuko segurtasuna mehatxatuko ez balu. Uxue Barkos Geroa Baiko senatariak Felix Bolaños Presidentetza Justizia eta Gortekiko harremanetarako ministroari eskatu dio, gobernuak sekretu ofizialen legea erreformatzen duen bitartean, Mikel Zabalzaren kasuaren inguruko dokumentuak desklasifikatzeko. Espainiako gobernuak dokumentu sekretuak desklasifikatzeko eskumena du ministroen kontseiluaren akordio bidez. Naiz eta Euskal Herriko estatu terrorismoari dagokionez, behin bakarrik eta partzialki egin zuen. 80ko hamarkadan CSISeko paperak deiturikoekin. Defentsa Ministerioak Inteligentzia Zentro Nazionalaren dokumentazioa desklasifikatzeko asmoa duela jakin ostean, Barkosek galdetu duea onartuko lukeen Mikel Zabalzaren kasuko dokumentuak desklasifikatzea. El derecho a saber la verdad de la ciudadanía y el no tener por qué esconder nada. Y efectivamente creo que estamos ante un caso similar, en este concretamente, el de Mikel Zabalza. El derecho a saber de la ciudadanía navarra y por supuesto de la familia de Mikel Zabalza. El derecho a reparar la memoria de una persona, el buen nombre de una persona que nunca fue, pero sobre todo el derecho a conocer exactamente qué ocurrió y dónde se falló. Bolañosek esan duenez, gobernu honen konpromisoa izanen du beti ere segurtasun nazionala defendatuz. Barkosek 1978ko sekretu ofizial legea erreformatzeko beharra azpimarratu du. Que queremos ver con los mismos ojos a todas las víctimas. En este caso, aquellas a las que se le niega algo muy básico. Verdad, justicia y reparación, y más cuando las vemos amparadas en una ley franquista. Bolaños bat etorri da senatariarekin esatean sekretu ofizialen legea zaharkituta dagoela eta adierazi du ez datorrela bat haien inguruko herrialdetako legezko estandar honenekin. Itxaso Atutxak Bizkaiburu Batzarreko lehendakari izatea ere utziko dio. EAJaren Bizkaiko organu goreneko buruzagitzara berriz ez dela aurkeztuko jakinarazi du jeltzaleak gaur goizean, Onda Baskan egin dioten elkarrizketan.
y el día 23 de noviembre yo daré por finalizada o por completada, me gusta más la palabra quizás, mi etapa al frente del Bizkaiburu Batzar y de mis actividades públicas políticas. Euskadi eta Euskaldunak dira, ardatz eta helburu. Ez daukagu beste ardurarik. Euskal gizartearen ongizatea Europan ere defendatzea. Osasun arloko ituna adosteko bigarren bilera egin dute gaur Donostian Eusko Jaurlaritzak eta eragile politiko, sindikal eta sozial nagusiek. Jaurlaritzak eragilei aurkeztutako diagnostikoa eta eragileek Jaurlaritzari egindako ekarpenak bildu ditu Javier Meanak, itunaren koordinatzaileak, eta diagnostiko partekatu bat aurkeztu die alde guztiei. Jaurlaritzak nabarmendu du adostasun zabala dagoela testu horren inguruan. Zenbait eragilek haien antolakundekin kontrastatzeko astia eskatu dute eta urriaren 30ean Gasteizen egingo duten bileran ixtekoak dira diagnostikoaren fasea. Eskerrik asko etortzeagatik. Como sabe, Bingen Zupiria Eusko Jaurlaritzako Segurtasun Sailburuak Europar Batasuneko gainerako herrialdetan betetako zigorrak Espainiar estatuko sententzietan kontuan izatearen aldeko agertu da gaur Euskadi irratean egin dioten elkarrizketan. Zupiriak egungo eztabaida etxituta jarraitzen ari dela adierazi du eta salbuespen neurriak ezabatzearen beharra aldarrikatu du. Madrilgo Kongresuak proposamena onartu ostean Senatuan blokeatzen saiatzen ari da Alderdi Popularra. Txituta jarraitzen ari naizela eztabaida hau. Ez dut oso ondo ulertzen. Uste dut politikan gaudenok eta erakundeetan gaudenok gure erantzukizuna onartu behar dugula. Gaur ez dugu giro hori bizi eta gizarte honetan persona askok, baino baita ere, orain dela duela 12 urtetik Eusko Jaurlaritzak eta bai Jaurlaritza osatu duten alderdiek, defendatu dute eta proposatu dute salbuespenezko neurri horiek kentzea. Hemen auzitan dagoen gai honetan, lege honen inguruan, eztabaida hori da. Salbuespenezko neurri bada. Eta logikoena da, batetik Europar legediak horrela eskatzen duelako, eta honetarako ere Europar garelako, Europar balima gara, baina zergatik bakarrik baita ere salbuespenezko neurri horiek kendu nahi ditugulako, bat egin beharko genuke. Terrorismoaren biktimei buruzko Nazio Batuen nazioarteko konferentzia martxan da atzo eta gaur bitarte Gasteizen. Bertan Eskolerriko eta Espainiako agintariek ez ezik, talde ezberdinen biktimek euren esperientziei buruz hitz egiteko tokia topatu dute. Imanol Pradales, Eusko Jaurlaritzako lehendakariak eskerrak emana izan zien atzo biktimei eta haien familiei bakeari egin dioten ekarpenagatik Pradalesen esanetan. Hasieran esan bezala, Hamaika telebistan zuzendari nagusi berria daukagu. Ainhoa Jauregi izango da hemendik aurrera medio honen buru, Iñaki Uria orezkatuko duelarik. Gaur eginda izendapen honen aurkezpena zarautzen eta bertan izan da Udane Arbeolankidea. Aizeufada handiei aurre egin eta betiko balioei eutsi Hamaika telebistak norabidea aldatuko du, garai berriekin batera egokituko den edabidea gidatzeko zuzendaritza berria martxan da. Orain arte Iñaki Uria izan da zuzendari nagusia, baina aurrerantzean Ainhoa Jauregik gidatuko du. Hemendik aurrera orain arte egin bezala besteak beste euskararen erabilera eta kontsumoa sustatzen jarraituko dugu. Ainhoa Jauregi Hamaika telebistako zuzendari berria da. Ilusioz hartu du Iñaki Uriaren lekukoa. Erantzunkizun eta ilusio handiakin hartzen dugu erronka hau egia esan. Aurrerantzean Hamaika telebistak zuzendaritza lantalde gazte berri taraldatzea izango du. Ainhoa Jauregirekin batera Maili Motxales digitalizazio arduraduna eta Honintza Lustiza finantza arduraduna egongo dira lehen lerroan. Zuzendaritza berriak garai berriekin batera egokituko den hedabide bat gidatuko du. Erronka nagusia izango da, beti bezala Hamaikaren balioak mantendu nahi ditugu, alegia euskararen normalizazioan eragin, gure kultura eta identitatea babestu eta horretarako belaunaldi berriekin konektatzea tokatzen zaigu, behaiek dialako etorkizuna. Baina hau dena betiko komunitatea osatzen duten belaunaldi guztiak aintzat hartuta. Eremu digitalaren gorakadari helduz, baina telebistako kontsumoa zahaztu gabe ekoitz eta sortuko diren edukiak plataforma berrietara zuzenduko dira. Horrela gaztei aktualitatea eta entretenimentua euskaraz kontsumitu ahal izateko tresnak eskainiko zaizkie.
badakigu kontsumo ohiturak eta eskaintza izugarri handia daukagula, eta erronka ez dela erresa izango, baina bueno, ingo dugu. Iñaki Uriak ibilbide luzea izan du. 2006an Hamaika Telebista sortu zenetik bere izan da zuzendari nagusia. Gaztea zenetik bere bizi oso euskalgintzari eskaini dio. Neri tokatu zait argian kazetari biltzea, argia kudeatzea, egunkarian zuzendari izatea, gero egunkaria kudeatzea. Esango nuke Hamaika izan dela erronkari zailena niretzat eta neurri handi batean gogorrena. Gauza askorengatik, seguramente telebista dalako, telebista pixuago dalako, garaiak aldatu dialako, kazetariak aldatu dialako, telebista egiteko moduak eta ikusteko moduak aldatu dialako, negozio eredua erori dalako, orduan alde guztietatik oso gogorra izan da. Uriak etapa bat itxi eta Hamaikari onena opa diola esan digu. Opa dio alik eta etorkizunik onena. Bai Hamaika Telebista bezala, bai ikusentzunezko bezala, sareetan eta gaztentzat eta gauzak egiten. Eta baita ere, enpresa bezala dauzkan sozioekin euskal komunikazio esparrua osatzeko beharko lukeen elkarlana egiten eta eragiten. Zuzendaritza aldaketa Hamaika Telebistaren eta garai berri baten mugarri izango da. Baztango herritarrak luze dabiltza bertako osasun publikoaren egoera salatzen. Lehen arretan beharaina mediku ez daudela argudiatu dute eta zerbitzua etengabe okertu duela. Elizondoko osasunetxean izan da Irun Errejano egoera zaurgarri honean inguruko xehetasunak ezagutzeko asmoz. Hilabeteak igaro dira baztandarrak osasun zerbitzuarekin kezkatuak daudela. Osasun sistema publiko duina aldarrikatzeko mobilizazio dinamika batekin hasi ziren duela hilabete batzuk. Egoeraren berri emateko abuztuaren 27an bilera irekian antolatu zuten Elizondon Nafarroko osasun plataformarekin batera. Herritarrek egoera jakin zezaten. Elizondon ez ezik, Baztango udalerria osatzen duten herri guztietan eragina du mediku faltak, baita Urdazubin eta Zugarramurdin ere. Hala ere, osasun zerbitzuan dagoen hutsunea ez da oraingoa. Honen berri jakiteko Elizondoko osasun etxera gerturatu gara. Baztango osasun plataformako kidea den Elena Arretxarekin hitz egiteko eta plataformako kidea ez ezik Urdazubin erizaina den Izargi Zumarragarekin mintzatzeko. Elenak kontatu digunez, egoerak okerrera egin duen arren, 2020an COVID-ak hutsune handienak utzi zituen. Hastapenak ez dakit nik uste dut aspaldikoak direla, beti patzen dugu erreferentzia gise pandemia garaia. Nik uste dut aitzinetik ere ja bazirela hainbat hutsune. Nik herritar gise bederen lehenbiziko zera nabaritu nuena izan zen medikuen joan etorria. Igual medikuak baziren garai batean, baina behin etorri, mediku bat zagon, handik 3 hilabetetara edo hainbat hilabetetara itzuli eta bertze bat zen joan etorri hoi. Eta ondarruntara mediku falta, gero eta gutiago. Honen arira, baztandarrek plataforma sortzea erabaki zuten, haien eskaerekin aurrera egiteko. Plataformaren eskaerak lehenik eta behin ratioak edo kupoak kubritzea. Hau da, Elizondoko osasunetxean 3 mediku tokatzen badira edo dagozkigu, 3 izatea. Ez bat, ez bi, 3, hori lehenik eta behin. Eta gero plataformak hainbat eskaera ere ditu, adibidez lehen arreta hoi indartzea, osasunetxetan ematen den lehenbiziko arreta hoi indartzea guretako arras garrantzitsua da, ze hemen detektatzen aldira hainbat arazo eta larriago joaten aldiren gauzak egitatu. Irailaren 29an manifestazio jendetsua egin zuten Elizondon. Zeinetan 1500 pertsona baino gehiago elkartu ziren mediku falta salatzeko. Elizondoko osasun eremuek barne biltzen du Baztan eta Urdazubin eta Zugarramurdi. Orden, Elizondoko osasunetxea da osasun zentro nagusie
eta gainerakoak dire konsultorioak. Orduan, badago konsultorio bat Urdazubin, bertze bat Arizkunen, Iruritan eta Oronozen. Eta Elizondoko osasunetxea da, osasun etxea handiena, bertzetan mediku eta erizaina bakarrik daude, eta hemen familiako mediku ez gain, badago pediatra, badago fisioterapia arreta, badago gizarte langilea, hau da pixket osasunetxe kompletona. Oraintxe berian Elizondoko osasunetxean mediku titularrik gabe gaude, egia da mediku bat kontratatu zutela irailaren 16-17an, norbaitek plaza hartu bidena bar, mediku bat benbin egoteko. Sistema egonkor bat aldarrikatzen dute. Landa eremuko biztanleak lehen mailako biztanleak direla diote. Beti ere, bigarren maila batean uzten dituztela salatuz. Erraten dutena da, ez dagoela nahiko mediku Nafarroa osoan dauden plaza huts guzti horiek betetzeko, eta orden dauden medikuek aukeratzen dituztela Iruña inguruko zonaldeak, eta landa eremuetan bizi garenak gelditzen gara mediku gabe. Hoi da bere erraten dutena, eta ez dutela soluzio zehatzik planteatzen. Euskararen garrantzia azpimarratu dute ere, euskaraz hartatuak izateko eskubidea goraipatuz. Olako egoera berexietan, aigara medikuek eskatzen eta aigara pixket igual batzen zen algara hizkuntza eskubide horietaz utziz pixket bigarren mailan. Baina, euskaldunak gara, euskara solasten gara eta hortaz aldarrikatu nahi dugu ere mediku euskalduna izateko eskubidea. Justo gainera momentu honetan kontratatu duten mediku ez da euskaldune eta kontratatuko dute bertze bat edo idea hoi dago eta bera ere ez da euskaliztune. Orden, alde hortatik medikoa bai, baina ez dute euskara solasteko eskubidoi edo euskara zartatu izateko eskubidoi bermatuko. Nafarroako Osasun Departamentuak eskainitako alternatibak eskasak izan direla esan dute kideek. Behin-behineko medikoa eskaini dizkiete eta hori baztandarrentzat nahikoa ez dela argi utzi dute. Hortaz, mobilizazio dinamikarekin jarraituko dute, haien eskaera guztiak bete daitezen. Kaleetan haien haserrea eta kezka islatuko dute. Datorren asteazkenean, hilaren 9an, beste elkarretaratze bat eginen dute Elizondon eta dei egiten diete beste behin baztandar guztiei mobilizazioan parte hartu dezaten. Gaur goizean eman diote Bilbon hasiera ofiziala Euskal Autonomia Erkidegoko urte judizialari. Ekitaldian izan dira Iñaki Subijana, Euskal Autonomia Erkidegoko Auzitegi Nagusiko presidentea, eta Imanol Pradales Eusko Jaurlaritzako lehendakaria besteak beste. Kurtso honetako erronka nagusietako bat epaiketetan euskararen presentzia nabarmen areagotzea. Euskadi Literatura Sarietan aurtengo lehen 3 irabazleen izenak eman dira ezagutzera Bilboko Bidebarrieta liburutegian asteazken honetan. Jon Gerediagaren Zeru Lurren liburua poesia liburu delikatuak irabazi du euskarazko literatura atalean. Arkaizkan oren mundua pitzatuta dago, baina antxe gabiltza oinez liburu ilustratuak euskarazko haur eta gazte literaturan, eta Bartzelonan lan egiten duen David de las Heras ilustratzaile bilbotarrak Antonio Machadoren klasikoaren Campos de Castilla edizioagatik irabazi du literatur lanaren ilustrazioaren atalean.
Errenteriako Juneren Hegoak elkarteak, gaixotasuna duten aurrak eta haien familiak babesten dituen elkarteak, erronka eguna ospatuko du urriaren 11 eta 12an. Errenteriako kaletan egingo dituzten ekimenez mintzatzeko gurekin dugu Joli Martin, elkarteko voluntarioa. Ongi etorri, Joli? Kaixo, eskerrik asko, arratsaldeon. Arratsaldeon zuri ere, ia 10 urte bete zituen Juneren Hegoak elkarteak, aurkeztu guzu elkartasun elkarte hau? Juneren Hegoak 2013an jaio zen, kontua da, urte hortan, June, 2 urteko neskato bat, gaixotu egin zala, eta neuroblastoma ondorioz, hil egin zen. Eta bere gurasok ospitalean zeuen bitartean, hor behar berezi batzuk ikusi zituzten, adibidez, zegoela ama bat, goiz, arratsaldez eta gauez bere aurra zaintzen, bakarrik, ez zeukelako bere inguruan sare bat, beraiek babesteko. Orduan, June hil egin zen martxoan, eta ekainerako laguntalde bat osatu genuen eta sortu genuen Juneren Hegoak. Eta Juneren Hegoak helburua da, Juneren Hegoak elkartearen helburua da, sare bat sortzea, vulnerabilitate egoeran dauden familiei laguntzeko. Vulnerabilitate hau edo ahultasun hau sortu daiteke edo eragina da, familia baten haur bat gaixo baldin badago. Eta orduan, guk gure jarduera batez ere, helburuerik nagusiena da, sare bat sortu, laguntza eman, guk familiak hartatzen ditugu, aztertzen dugu zenolako egoeratan bizi diren, zenolako beharrak dituzten ere, eta segun nola aztertzen dugun eta nola ikusten dugun, laguntza ematen saiatzen garela. Eta laguntza hau izan leike, dirua ematea tratamentutarako, edo laguntza ematea ospitaletan aurrak dauden bitartean, edo laguntza psikologikoa, edo, dana gara. Elkartearen kideak voluntarioak zarete denak? Voluntarioa garak danok, baino dago pertsona bat kontratatuta, porque pentsatzen dugu familiak atenditzeko eta voluntarioak ere koordinatzeko, hor indarra sartu behar degula, ze azkenean familiak dira gure, nolabait esateko, gure motorra, gure zentzua, gure helburua, eta orduan sakondu nahi degula lana. Eta gainontzeko guztiak voluntarioa gara bai. Eta talde honi indarra emateko, asteburuko erronka eguna antolatu duzue, konta iguzu pixka bat, gehiago. Bai, hause izango dela 8. edizioa Juneren Hegoak eguna antolatzen deguna. Baina, aurten, Xabi Salillasek bere burua eskaini zigun, kirol erronka bat gure elkartearentzat jartzeko. Nolabait esateko, berak eskaini zigun aukera hori, eta guk orduan bihurtu dugu Juneren Hegoak eguna, Juneren Hegoak erronka egun batean, ostiralean hasiko dugu, ostiralan arratsaldean, eta bukatuko dugu larun batean arratsaldeko 7:00. Egitarauan ere ikus dezakegu, Xabi Salillasek 24 orduko triatloi estatiko non-stop erronka gauzatuko du, azaldu guzu pixka bat gehiago, zertan datza triatloi honek? Ni bakarrik esatearekin nekatu egiten naiz. Nik uste dut oso lan gogorra egingo dula Xabierrek, bere burua oso ondo prestatuta dauka, eta elikadura eta dana zaintzen ari da asko, eta berez, ostiralen arratsaldeko 7:00 hasiko da erronka, piztina portatil moduko bat prestatuko dugu, eta hor 8 orduz egongo da igeri egiten, Xabier. Gero, 8 ordu bukatu ondoren, uste dela, orain txuleta begiratuko detela, gaueko 3 arte egongo da igeriketan, eta gero hasiko da bizikleta estatiko batean. Beste 8 ordu. Eta hurrengo egunean Gernika plazara abiatuko gara, eta hor goizeko 11:00 aurrera egongo da zinta batean lasterketan, korrikan.
Orduan, gero 7 Juneren Negoak eguna bukatuko dugu, eta berak ere bukatuko du bere erronka. Erronka handia izango da Xabirentzat, baina, Xabiz gain, zer gehiago programatu duzue bi egunotan, zer nolako jarduerak izango ditugu herrian? Berez, gure helburua da festa giro bat sortzea, orduan horretarako adin guztietarako jarduerak prestatu ditugu, alde batetikan ostiralean, Xabi hasiko da 7 eta 7 zumba maratoi bat hasiko da, eta gero txokolata izango dugu. Gero gauean voluntario batzuk egongo dira Xabirekin ere, pizkat laguntzen edo akonpainatzen nolabait esateko, eta hurrengo egunean, larun batean goizeko 11etan, ja hasiko dira beste jarduera pila bat, eskulanak, aurpegi margoketak, musika, dantza, hori egingo dugu, edo garatuko dugu ordubiak arte. Eta ordubitan hasiko dugu paella da solidario batekin. Ja, tiketak agortuta daudela, eta, hor egongo gara paella ere, pertsona bat prestatuko du, musutruk, Hugo deitzen dana, eta postrerako izango dugu Casa Aramendiaren postre bat. Eta gero, 4 aurrera, magia ikuskizun bat, musika, eta gero ja bukatuko dugu danok 7. Jarduera guzti hauek aurrera eramateko voluntario gaude, eta baita ere laguntza eman diguten inguruko enpresak, elkarteak, eta azpimarratuko genuke ere, hori, laguntza asko jasotzen degula inguruko pertsona individualengatik eta baita ere enpresengatik eta errenteriako udalengatik ere. Elkartasun egun handiak izango dira asteburu hontan orduan errenterian, norbanako bezala nola egin genezake ekarpena elkarteari, konta eguzu, nola lagundu genezake? Laguntzeko era asko daude, alde batetikan ideiak edo proposamenak bidaltzen baldin badizkiguzute, guk aztertzen ditugu eta aurrera eramango ditugu posible baldin badugu. Eta gero diruz laguntzeko, egia da, irabazi asmorik gabeko elkarteok behar dugu dirua gure proiektuak aurrera eramateko eta gure familiei laguntzeko ere. Orduan, hor formula ezberdin daude, alde batetikan gure produktu solidarioak erosteko aukera dagoela eta bertan Juneren Negoak erronka egunean jarriko dugu postu bat. Bestaldetikan, badago oso era simple eta erresa laguntzeko dala Timin plataforma. Timin plataforma horren bidez, irabazi asmorik gabeko elkarteo jasotzen dugu hilabetero diru bat eta pertsonok jartzen dugu euro bat hilabetero eta horrekin guk gure proiektuak eta garatzen ditugu. Eta gero, ekarpenak egin daitezke urtean zehar edo kontu baten bidez edo hor gure webgunean junerenegoak.org agertzen dira laguntzeko era guztiak, bai. Badakizu, informazio gehiagorako webgunea duzu eskuragarri, orain grafikoan ikusi duzuen bezala, junerenegoak.org webgunea zehazki, azkenik, zer esango zenieke ikusentzulei? Nik animatuko nituzke, honea etortzea, errenterira etortzea, eta ez baldin badute, edo ezin baldin badute etorri, jakinarazten nahiko nieke, era asko daudela, mundu honetan, pixkat, gure, ez dakit nola esan, gure leloa da gauza txikiak egiten mundua aldatu dezakegula, nik mezu horrekin geldituko nintzateke, denok zehose daukagu egiteko gure inguruan, eta uste dugu baino behar gehiago daudela gure inguruan, eta batzutan ez dira oso gauza haundiak egin behar, beste hori laguntzeko, hori izango litzake nire mezua eta nire gonbitea, eta, klaro, ondo pasatu nahi baldin badute asteburu hontan, etor daitezela. Seguru oso ongi pasako duzuela, zuek ere, voluntarioak ere. Mila esker Joli Martin, Juneren Negoak taldearen egun handi aurkeztearren. Eskerrik asko.
Heldu gara amaierara informazio gehiagorako sartu 11.eus atarian edo kuskusiatu gure sare sozialak ongi izan eta laster arte. Zaila izango da erabakitzea nork aukeratzen duen zer ikusi. Aldatu Euskaltelera Netflix, Amazon Prime eta Max Barne, hilean 45 € ordainduta. Kontratatu 17 berrogeian dendeta